Alago une oro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon guztiei, aste erabakigarria dau pentsioen sistemaren erreforman. Espainiako gobernuak astebeteko epea jarri dio bere buruari bigarren zatia. Adosteko abuztuan aurrera, egin zuen lehen parteak Espainiako Kongresura bidalita eta hor, besteak beste pentsiok KPI-aren arabera igotzea eta erretiro adinak atzeratzea jaso zuten bada Euskal Herrian LAB sindikatuak heldu dio gai honi. Madrilen lan erreforma eta pentsioen erreformaren inguruan hurrengo egunetan har daitezkeen erabakien harira agerraldia egin du LABek. Izan ere, Espainiako estatuko aurrekontuak eztabaidatu ez ezik, lan eta pentsioen erreformak ere eztabaidatuko dira. Horregatik, horietan guztietan eragiteko negoziazio kolektiboko idazkari Xabier Ugartemendiak jakinarazi du sindikatu abertzaleak ekimen ezberdinak martxan jarri dituela. Ekimen desberdinak jarri ditu eta jarriko ditu martxan erabaki guzti hauetan eragiteko. Izan ere, Garbine Aranburu LABeko idazkari nagusiaren hitzetan, orain da momentua eztabaidetan eragiteko. Orain dela momentua, Madrilen irekita dauden eztabaida horietan eragiteko. Hala, Aranburuk iragarri duenez, LAB mobilizazio ziklo berria irekitzeko lanean ari da. Idazkari nagusien ustez bide horri propioa elikatu behar da. Gure ustetan beharrezkoa dalako Euskal Herrian ibilbide propio bat elikatzea, eraikitzea, ibilbide propio batekin erantzutea, Euskal Herritik eta Euskal Herrian bizi garen langileon egoera kontutan hartuko duena. Gainera, Aranburuk nabarmendu du langileek lan, pentsio eta bizitza duina izan dezaten, azken urteetan erreformen bidez eraikitako egitura indargabetu behar dela. Hau da, lan harremanak eta pentsio sistema eraldatu eta erreformatu behar direla. Lehenik eta behin beharrezkoa da erreforma eraiki izan den egitura guzti hori deseraikitzea. Horrela, sindikatu abertzaleak adierazi duenez, gutun bana helaraziko die Madrilgo gobernua osatzen duten PSOE eta Podemos alderdiei. Eta bertan, besteak beste, sindikatuak eskatuko du, lan erreforma indargabetzeko emandako hitza betetzea eta pentsio publikoak bermatzea. Eta langatazken arira Bilbon ela sindikatuak elkarretaratzea egin du, Guggenheim Museoko garbiketa zerbitzuko langileen grebarako eskubidea urratzearen epaiketaren hasiera dela. Eta akordioa batera ez direnez heldu, ela sindikatuak epaitegietara jo behar izan duela nabarmendu du sindikatuko garbikuntza arduradunak Ane Zelaiak. Guggenheimeko garbikuntzako langileek auzitegira jo dute enpresak eta azpikontratak Ferrovialek grebarako eskubidea urratzen duela salatzeko. Izan ere, ela sindikatuko Ane Zelaiak ohartarazi du urraketak oso ugariak izan direla batez ere udan. Guggenheimeko garbikuntzako kolektiboak greban dago ekainaren 11-tik, gaur uste dute 150. Eguna dela, eta epaitegietara jo behar izan dugu, greba urraketak nabariak izan direlako uda guztian zehar batez ere, eta enpresa eta azpikontratarekin, Ferrovialekin, eskara oraindik akordio batera heldu eta ez zaigu beste remediorik geratu urraketak epaitegietan salatzea baino. Eta adibideak ere eman ditu Zelaiak, besteak beste greban zeuden beharginen lana ordezkatu dutela enpresek. Bai, langile batzuk greban daudenean, langile horien lana egin gabe geratu behar da, hori da legea. Ferrovial eta Guggenheimek egin dutena zer da, grebalarien lana ordezkatu. Eta beraz, zikin beharko luketen gune asko, ez daude zikin eta garbi daude, eta beraz hori grebare eskubidearen urraketa bat da, eta horregatik daude hemen. Hala, akordio batera ez diren ez heldu, ela sindikatuak epaitegira jo behar izan duela nabarmendu du sindikatuko ordezkariak. Kolektibo honi Bizkaiko garbikuntzako hitzarmen sektoriala aplikatzen zaie, eta hitzarmen sektorial horretan soldata arrakala garbi bat dago. Zergatik, hitzarmen sektorial horretan soldatak ez dira 16.000 eurora heltzen urteko, eta langileak antolatzen hasi ziren soldata arrakala hori deuseste bidean, negoziaketak ez ziren inora heldu, eta grebara jo behar izan zuten ekainaren 11an. Horrez gain, elak azaldu du hilabete bat daramatzatela langile ordezkariek zuzendaritzarekin harremanetan egon barik.
Eta Bilbotik Gasteizera goaz. Eusko Jaurlaritzako Arantxa Tapia ingurumen zailburuak Glasgown egiten ari den klimaren aldeko goi-bileran egon da eta bertatik eginiko adierazpenetan izan duenez, estatuko homologoek baino helburu klimatiko anbiziotsuagoak finkatu dituzte dagoeneko. Gure lankidea Urdane Arbeo horregon da informazio hartzen. Eskualdeek duten garrantzia azpimarratu nahi izan du Arantxa Tapia ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak. Eskualdeen adierazpena onartu dute Glasgown eta horretan COP26 berari eskatu diote kontuan izan ditzan tokiko erakundek eta eskualdeek duten papera, ez soilik estatuek egiten dutena. Berretsitako adierazpena gogorarazten du finantzaketa deszentralizatua behar dela oztoporik gabe. Eskualdeek gidatzen duten klimaren aldeko aldaketa erradikalak katalizatzeko. Zentzu horretan Tapiak adierazi du eskualdeek eta gobernu deszentralizatuek anbizio handiko neurriak hartzen jarraituko dutela krisi klimatikoa arintzeko eta horretara egokitzeko. Honen bestez dei egiten diete gobernu guztiei, eskualdei ahalmena eta aukera eman diezaieten euren potentziala aprobetxatzeko, zero isurketa garbi eta klimarekiko erresistentea izango duen etorkizuna lortzera bideratuta. Benetan 2050 urte horretan behar baldin badegu, nolabait gasen isurketa netoan zero izatea, ekimen asko jarri behar ditugu martxan. Ekimen horiek jartzeko momentua da. Ez da bakarrikan konpromesoak hartzeko, baizik eta ekimenak martxan jartzeko. Eta hain zuzen ere, guztietatik 80% tokiko erakundeak, txikiak edo erregioak jartzen ditugu martxan. Beraz, momentu hori da. Eusko Jaurlaritza bezala Nafarroako gobernuko ordezkaritza ere Glasgown egon da. Bertan krisi klimatikoaren aurrean Nafarroa dagoeneko hitxetatik ekintzetara pasadela defendatu du Maria Txibite lehendakariak. Navarra ya ha pasado del bla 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 a la acción. Ya tenemos en el Parlamento de Navarra en tramitación la ley de cambio climático y transición energética. Estamos en pleno proceso de reindustrialización hacia una industria más sostenible y más ecológica. Gaia zaldatuta, baina Gasteizen bertan eudelek eskatu die aldundiei gainbalioaren zerga bizkor berritzeko. Espainiako gobernuak salerositako etxebizitzen gaineko gainbalioaren zergen inguruko araudia moldatu du eta aukera ematen du gainbalio errealaren arabera ordaintzeko. Auzitegi konstituzionalak Espainiako araudia baliogabetu zuen urriaren 26an jakinarazitako epai batean. Horren aurrean Espainiako gobernuak atzo bertan aurkeztu zuen bere araudi berria eta aldundiek ere berea bizkor eta modu harmonizatuan egokitzeko eskatu du Gorka Hurtaran Gasteizko alkate eta Eudel elkarteko presidenteak. Aldaketak egin bitartean hainbat udalek plusbalio zerga etetea erabaki dute. Horien artean da Donostiako udala esaterako. Gure kasuan, guk abian genituen likidazioak momentu honetan etetea erabaki dugu eta denbora bat hartzea. Hau dana pixka bat argituan. Gainbalioaren zerga udalak finantzatzeko tresnetako bada eta etxe jabek udal lurraren erabilerari ateratzen dioten etekina zergapetzen du. Zerga horren gaineko eskuduntza dute Nafarroako gobernuak eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek, eta hortaz Espainiako Auzitegi Konstituzionalaren epaiak ez die modu zuzenean eragiten. Baina arauako santzekoak dira eta gainera gainbalioaren zerga kalkulatzeko modua bera jarri zuen Auzitan Konstituzionalak, eta horretan ez da alde handirik, ez bada 2017an Foru Ogasunek bereak moldatu zituztela. Etxe bizitza baten salmentan irabazirik ez bada, zergarik ez zertza erabaki zutela. Arabako hiriburuan bestalde albiste txarrak indarkeria matxistagatik 3 gizon atxilotu dituzte asteburuan zehar. Udanek ere horren inguruko informazioa helarazi digu. Bai, hala da joan den asteburuak indarkeria matxistarekin eta etxeko indarkeriarekin lotutako 3 atxiloketa utzi ditu Arabako hiriburuan. Hemen Gasteizen lehen kasua ostiralean izan zen udaltzaingoak 28 urteko gizonezkoa atxilotu zuen etxeko indarkeriarekin lotutako delitu baten ustezko egile izateagatik. Izan ere ustez senidati eraso egin zion familiak Alde Zaharrean duen etxe bizitzan. Larunbatean berriz 30 urteko gizonezkoa
bat atxilotu zuen udaltzainak Sansomendi auzoan ustez bikotekiari eraso egiteagatik eztabaida baten barruan, eta ondoren igande goizaldean 28 urteko beste gizonezko bat atxilotu zuten Santa Lucia auzoan eztabaida baten testuinguruan 26 urteko bikotekidari eraso egitea egotzita emakumea ere atxilotu egin zuten gertakarietan ustez mehatxu eta eraso egiteagatik. Aldiz, nazioartetik datozen albistei iso 2000 migratzaile baino gehiago Polonia eta Bielorrusia arteko muga zeharkatzen saiatzen dabiltza egunotan. Migratzaileen asmoa Alemaniara joatea da, baina Poloniako indarrak gaz negar eragilea jaurtitzen ari zaizkie Europar Batasunera iritsi nahi dutenei. Interes geopolitikoak medio Bielorrusia migratzaileei igarotzen laguntzen ari da gero bueltatzen ez usteko, hala Bielorrusiaren kontrako izun gehiago hartzeko deia egin die Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak Europar Batasuneko herrialdeei. Ostera, Parizko zigor auzitegiak abenduaren 6an jakinaraziko dio Oierroa euskal preso ohiari Frantziako estatuan egoteko 2015ean eman zioten lurralde debekua kenduko dioten ala ez. Atzo debekua ezkentzeko eskatu zuen auzitegiko prokuradore nagusiak eta otsailean epaituko dute. Egunotan, Bernat Etxepare lizeoko ikasleek ekitaldi mordoa antolatu dute tartean dokumentala hemen duzue horren laburpena. Oier Oa atxilotua, Larresorotik Baionara lanera zioala, frantses poliziak arrastatu zuen atzo, arratsaldeko 4 hontan Azparneko komisaldegirat ere maiteko, Larresoron bizi da familiarekin Donostiako preso eta ieslari ohia. Antxu urte bat pasada atxilotu nindutenetik, irailean maikira hor, eta azaroan atxilotu ninduten. Dosier bat presentatu dugu beraz lurralde debekuak endieza daten. Injustizia ikaragarria iduritzen zait Oier debekatzea Larresoron bizitza iparralden. Eta orain, beraiek erabakitzen dute ere, Euskal Herritar batek non bizi behar duen. Hau da, egon daiteke hemen eta 10 metro haratago ezin da egon. Hore atzean dagoena, bai kartzelan dagoen jendearekin, bai interdikzioarekin, bai gure herriak ezin duela bere etorkizuna askatasunez erabaki, atzean dagoena da konfliktu politiko bat dagoela herri honetan, eta konfliktu hori gainditzen ez dugun bitartean, olako egoerak egoten jarraituko dira. Badugu azaroaren 8an Parisen beste auzi bat, espero dugun gauza bakarra da, hori ongi pasatzea, denen artean ate hori pixkat busatu eta bengoagatik debekua gainditzea. Eta kulturgaiei helduta azaroaren 17ko 21 martxan izango da Sormene Galdakaoko sortzaileen plaza. Biarratz nagusi izango ditu, ikasleentzako tailerrak eta emanaldi. Programa irekia ba euskara ardatz duen egitasmoa hitz egiteko Gotxon Barandiaran Sormene jaialdiaren antolatzailea izan dugu gurean gaur magazinean. Bigarren edizioa da hau, eta iazko edizio pandemikoaren ostean, nahiz da urten ere oraindik pandemian egon, bestelako giro batean ekin diogu eta uste dugu emetik astebetera gauzak asko gertzen ez badira behintzat, presentzialki izango dela Sormene, iaz ez bezala, eta gogotzu gaude azkeneko txikikeriak eta ukituak kudeatu eta dena lotuta utzi nahian. Eta horrez gain, Josune Aramendik lortu du Bizkaiko bertsolari txapelketako final aurrekoetarako azken pasea Getxoko kanporaketan irabazita. 6 saioak jokatu dira dagoeneko eta final aurrekoak erabakita geratu dira. 6 kanporaketak jokatuta erabakita geratu dira Bizkaiko bertsolari txapelketako final aurrekoak. Getxokoa izan zen azken kanporaketa larun batean eta Josune Aramendi Perezek lortu zuen txartela saioko onena izan da. Aurretik, Durango, Igorre, Ortuella, Mungia eta Elorrioko saioetan aritutako beste 9 bertsolarik lortu dute final aurrekoetara heltzea, eta fase honetan batuko zaizkie 2018ko txapelketako 8 finalistak. Hala, orotara 18 lehiakide arituko dira final aurrekoetan, 3 saiotan.
Azaroaren 21 izango da aurrenekoa Etxebarriko frontoian eta hantxe kantatuko dute Miren Amuriza plazak, Onintzain Beita Maguregik, Gorka Pagona Barraga Agorriak, Imanol Uria Albizurik, Ibon Najuriago Geaskoa Garmendiak eta Paule Ixiar Loizaga Legarrak. Urrengo astean, hilako 27, Aitor Bizkarra Ruiz, Etxaun Leku Etxebarria, Xabat Gaieta Beitia Baroa, Oiana Bartra Arenas, Josune Aramendi Perez eta Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola arituko dira bertxotan Galdakaoko Urretako kiroldegiko saioan. Azkenik, abenduaren 4 emango da finalerdietako azken saioa, Larrabetzuko frontoian. Han lehiatuko dira Eneko Abasolo Txabarri, Jon Euri Albizuri, Nerea Ibarzabal Salegi, Txaber Altube Sarrion Handia, Ander Elortegi Garatea eta Julen Artzanegi Erezuma. Horietatik 8 erdi etxiko dute abenduaren 18an Bilbo Arenan jokatzekoa den finalerako pasea. Hain zuzen, saio bakoitzeko irabazleak zuzenean sailkatuko dira, eta gainerakoen artean puntu gehien lortzen dituzten 5. Beti bilten azni korrontean kontra. Eta kulturarloko albisteekin barkatu bukatzeko, Donostian emango du Lapoia Records taldeak kontzertua abenduan Gasteizen izan behar zuen Euskal Herrian eskainiko zuen azken emanaldia, Aguraingo punk taldeak, baina data berria iragarri dute aste honetan. Lapoia Records taldeak data bat gehitu dio bere agur birari Euskal Herrian. Gasteizko Iradier Arenan eman behar zuen punk talde mitikoak bere azken emanaldia Euskal Herrian, abenduaren 18an. Baina orain Donostian Anoetako belodromoan azken bat emango duela iragarri du Aguraingo formazioak abenduaren 29an. Kontzertuak azaroaren 25an ematekoa ziren, baina bertan behera utzi zutenaren ordez eskainiko du Evaristo Paramos abeslariak idatzen duen taldeak. Eta sarrerak hain zuzen, egun horretan bertan jarriko dituzte salgai, hilaren 25an. Saioan gainera ez dira bakarrik egongo. Kaleratu dutenez, Enrique Villarreal Eldrogas musikariak eta Lehendakariz Muertos punk taldeak lagunduko dute Lapoia Records agurtzeko Donostiako emanaldian. Kontzertua 2019an abiatutako Ni descanso ni paz biraren baitan kokatzen da. 16 urteko etenaldiaren ostean izen bereko disko berria kaleratu zuen taldeak, eta baieztapen ofizialik eman ez badut ere, Lapoia Recordsen agurra Zekarren birari ekin zioten orduan. 4 kontzertu erraldoiekin. Bilbo, Madril, Barcelona eta Valentzian eman zituzten bira labur hartako 4 emanaldiak, eta pandemiak dena geldiarazi zuen gero. Orain, pandemiaren txarrena igarota birari berrekingo diote Gasteizko saio bikoitzarekin abenduaren 17 eta 18an, Donostiakoarekin abenduaren 29an eta Madrilera itzuliz abenduaren 30an. Pentsatzekoa da formazioaren azken emanaldiak izango direla datozen hilabeteetakoak. Taldeko lidere Evaristo Paramosek iragarria baitu proiektu berri bati ekingo diola aurrerantzean. Tropa Bokaraio izeneko taldea hain zuzen. Albistegaren amaierara helduta, gaur 13 urte bete dira Miriam Makeba, Ama Afrika izenez ezaguna, hiltzenetik gerramisaria irabazi zuen lehen emakume beltza izan zen, eta Hamaika telebizatik ura gogoratu nahi izan dugu bideo berezi batekin hortxe duzue disfrutatzeko eta bueltan elkarrizketa orain arte. Miriam Makeba, Ama Afrika izenez ezaguna, Grammy-saria irabazi zuen lehen emakume beltza izan zen. 1922an jaio zen Johannesburgon, Hego Afrikan. Bere haurtzaroan eta nerabezaroan diskriminazio handia jasan zuen. Sofiatownen hasi zen kantatzen. Johannesburgoko auzo pobre bat da Sofiatown, eta kultura anitzak biltzen zituen gunea zen. Apartheidearen gobernuak bertako bizilagun beltzak eremu austera behartu zituen arte. 1950ko hamarkadan, Manhattan Brothers taldean sartu zen, eta ondoren bere talde propioa sortu zuen, The Skylarks, jazza eta Hego Afrikako musika tradizionala uztartzen zituena.
1980ko hamarkadaren amaieran, bira arrakastatsu bat egin zuen Amerikako Estatu Batuetan, eta fama handia lortu zuen. Mila 1965ean, Grammy saria irabazi zuen lehen emakume afrikarra izan zen, eta Harry Belafonteekin partekatu zuen saria. 2 urte geroago, nazioarteko ospea lortu zuen Pata-Patarekin, Johannesburgoko txabolen dantza batean inspiratutako abestiarekin. Mila 1980ean, Hego Afrikara itzuli zen. Une hartan, mundu osoan ezaguna zen, musika talentuagatik eta desberdintasun sozialen aurkako etengabeko borrokagatik. Ama Afrika izendatu zuten. The children shout from the streets as they see police cars coming to raid their homes for one thing or another. They say, "Kauleza mama," which simply means, "Hurry mama, please. Please don't let them catch you." Kauleza mama, kauleza mama, kauleza mama. 2008ko azaroren 10ean hil zen bihotzeko baten ondorioz, arrazakeriaren eta mafiaren aurkako kontzertu batean parte hartu ondoren. I cannot express how I feel tonight. It is so gratifying to see all of you here, to say goodbye to the little old lady. Miriam Makebak esana da, nire kultura mantendu dut, nire jatorrizko musika mantendu dut, eta horri esker, Afrikaren eta bere herriaren ahots eta irudi bihurtu nintzen, horretaz jabetu ere egin gabe. Gabon berriro gaurkoan Nafarroa bera joango gara elkarrizketan herrigora. Ekimen herritarrak aurten 9. kanpaina ospatu egin du udazkenero bezala eta jada amaitzear dago. Aurtengo inpresioak, anekdotak eta ondorioak azaltzeko gurekin dago Mikel Mutil, herrigorako kidea. Gabon, Mikel? Gabon, bai. Kaixo, dena ondo? Dena ondo. Bai, kanpaina ja bukatzear, baina dena ongi. Hori, konta eguzu pixka bat Mikel herrigora amaitzear dauela, azken egunak dira hauek, nola joan da urten, pozik zaudete emaitzekin? Bueno, emaitzaz hitz egiteko oraindik goiz bada ere, bai, ze gogoratu behar dugu ostegunera arte luzatuko dela kanpaina, baina bai, sentsazioak oso positiboak dira, oso pozik gaude, bai, badirudi kanpaina hau ere oso arrakastatsua izango dela, eta horixe zenbakietaz hitz egiteko goiz da, baina bueno, utzi dizkigu ez, kanpaina honek beste sentsazio batzuk, herrietan berriz ere ilusioa piztu da, berriz ere ikusi ditugu sarekideak, eskatzaileak, herritar asko elkarlanean, herrilanean, aukera izan dute berriz lan egiteko, elkar egoteko, eta bueno, eta oso pozik gaude bai. Bi kanpaina abiatu egin dituzue, lurra eta euskararekin zerikusirik dituztenak. Konta eguzu zeozerre horien inguruan? Bai, bueno, oraintxe bertan murgilduta gaude, ez, herrigorak dituen bi kanpainetatik, udazkeneko kanpaina honetan, eta zuk esan bezala, horixe da helburuetako bat, ez, lurra alde batetik eta euskara bestetik lotzea. Eta, bueno, zaila badirudi ere, uste dut, kanpaina honek oso ongi erakusten duela, posible dela, bai, eta berez herrigoraren helburuetako bat horixe dela, bai, Nafar hegoaldeak propio dituen bertako produktuak Euskal Herriko plazan jartzea,
bai, elikadura burujabetzaren bide horretan, pauso txikiak emateko helburuarekin, eta produktu horiekin Gabonetako saski modukoak osatzen ditugu, bai, 3 saski. Eta bueno, herritarren laguntzarekin, auzolan ariketari esker, herri lan ariketa horri esker, jasotakoaren 25% zonaldeko euskalgintzara bideratzen da, bai. Bai, zuk esan duzu justo naintze bertan, baina, agian norbaitek ez du ezagutzen Herrigora, ekimen herritarra da, auzolana lanabes duena, baina zuk pertsonalki nola deskribatuko zenuke Herrigora? Zuk deskribatu duzun bezala, ez? Hori da, herri ekimen bat da, eta bueno, guk esaten dugu Euskal Herria oinarri duela, eta elkarlan, auzolan, herrilan, ariketa hori lanabes duena, bai? Eta bueno, noski Nafar-Hegoaldea eta erdialdea ardatz izan da, beti. Eta bueno, helburu horrekin, ez? Euskara ofiziala ez den zonalde horretan, eragiteko helburuarekin, bai? Eta lehen komentatu dugun bezala, eremu horretako produktu propioak, bidea emanez, eta beti euskaratik, euskararako eta euskaraz. Bai, hori zan beste kontu bat, Nafarroako hegoaldean du lan eremua Herrigorak, eta nolakoa da gaur egungo egoera Nafarroan adibidez euskararen inguruan? Bai, bueno, esan dugun bezala, Nafar-Hegoaldea historikoki, bai, zonifikazioaren legea dela eta zonaldez euskaldun izendaturiko zonaldea izan da, bai, administrazioak gogor zigortu duena urte luzez, eta berez Herrigora horri buelta emateko asmoarekin jaio zen, eta horren adibide argiena daukagu, bai, duela 2 urte jaio zen egitasmo berria, ez, agerraldia. Agerraldia agertzonaldeko herritarren antolaketari esker, eta bereziki zonalde horretan eragiteko, eta bertan euskara berriz ere dagokion tokira eramateko. Bai, eta, Mikele, onde ikusten mauzu, atzera begira jarriko gara pixkat orain. Konta guzu noiz hasi izan Herrigora eta nola izan da horren bilakaera urteetan zehar? Nolakoa izan da, onaino, ailegatzea, prozesu hori? Ibilbidea motza, bada oraindik, bai, ze kontutan izan behar dugu Herrigora 2013an sortu zela, eta atzera begiratzen badu, zenbakietan erraz ikus daiteke, ez? Nola 2013 urtean 3 ekoizlerekin hasi ginen, kanpaina honetan, hain zuzen, Gabonetako kanpaina honetan, eta 6.000 saski banatzeko gai izan ginela kontu lehendabiziko urte horretan, bai. Baina, dagoeneko 9. kanpainan gaude, eta gaur egun esan dezakegu 5 ekoizletik 25 ekoizlera pasa garela, eta gaur da eguna, iaz konkretuki, bai, 16.000 saskitik gora banatzen ari garela kanpaina honetan, bai. Bai, esan nahi duzu, baina etekin ekonomiko handiak ateratzen dituzue horretan, nola banatzen duzue diru hori eta zeri bideratzen duzue? Bai, kanpaina honetako helburu bat euskalgintzari ekonomikoki laguntzea da, eta hain zuzen kanpaina hau ikastolen, AEK-aren eta sortzenen eskutik egiten dugu, bai. Gainera aurten ere agerraldiarekin batera egin dugu euskal kanpaina hau, eta ekonomikoki utzi duena izan da, orain arte ibilbide motz honetan esaten duguna, 1.000.000 eta 400.000 euroko ekarpen bat Nafar-Hegoaldeko eta erdialdeko euskalgintzari, bai. Ez dela bat ere gutxi, kontutan izaten badugu ez, guzti hau esan bezala herritarren laguntzarekin eta auzolanean egiten dugulako. Bai, eta amaitzeko, Mikel, egun polit hauetatik, zer azpimarratuko zenuke? Zerekin geratzen zara? Bueno, kanpaina
lehen esan dudan bezala, berriz ere aukera eman digu, herrietan ilusioa pizteko, mobilizatzeko aukerak, gogoratu behar dugu azken urtean harremanak mugatuak izan zirela, eta bueno, aurten berriz ere ikusi dugu, ez? Sarekide, herritar, eskatzaile, guztien arteko harremanak berriz sendotu direla, eta bueno, horren adibiderik argiena, nik esango nuke izan zela kanpainaren hasierako ekitaldia, ez? Herrigorak eta gerraldiak elkarrekin antolatu zuten egitarau hori, eta bueno, Ablitaseko herrian 160 lagunetik gora bildu zituena, eta arratsaldean Tuteran, Tuterako kaletan 3000 lagunetik gora elkartu ginen, eta bueno, nik uste dut hori dela adibiderik argiena eta irudirik argiena, ez? Kanpaina honek zer emateko gai den erakusteko. Bueno, Mikel, besterik gabe, mila esker gurekin tarte hau pasatzeagatik, eta sorte hon azken egun hauetan. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik, bai. Bale, gabon eta horrengora arte. Gabon, bai. Ta zuek sumugitu iragarki pare bat eta bueltan solasaldia orain arte. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Esaten omen dute bilbotarrok dena ematen dugula geure hiriaren eta geure jendearen alde. Eta orain Bilboko komertzioak eta ostalaritzak geure babes osoa behar dute. Babestu zeure auzoko komertzioa eta ostalaritza. Bertokoak. Erosi, kontsumitu eta dibertitu Bilbon. Lipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifatu. Aragia, literal. Zer ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria. Zuk badakizulako. Bai, irratia. Naiz irratia. Irratiak, iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu, etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela etxea. Badakigu autoan entzuten gaituzuela, oinez, autobusean edota tabernan. Informazioa guretzat ezinbestekoa da, eta badakigu zuei ere etxetik informatuak irtetea gustatzen zaizuela. Gehiago flipatzen duzuela gure adituen playlistekin, aplikazioen algoritmoekin baino. Anitzak zarete, eta hemen denontzako dago tokia. Horregatik guztiagatik, naiz irratia, musikan, entretenimenduan eta informazioan oinarritzen da. Baina batez ere, zuek guztiongan elkar ulertzeko moduri onena baita elkar entzutea. Neskak badakigu nola egin. Lasaietako gela zelaira. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Ixo, hemen nerea gaitza. Blokeatuta segi. Emate gurra! Euskara, bihotzetik Espainetara. Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez jo zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega first eta abar baian bai online giro. Baian bai online. Sistema de masa. Ikasten duzulako zeurekaz. Kontxo, agirretxe eta duriz? Igiretxe. Idiriz. Primirin. Iztiki, gernekiki pipirrik, kirikitiki. Txiliti. Pipirrikin? Tipititikin. Pipirrikin, tipititikin? Bik.
Indi? Infinity duzunean, dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, Samsung hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Gabon berriro bagaude solasaldian, gaur estirekin, ondotorri, esti. Eta eguzkirekin ondotorri bebai, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta sakonean sartuko gara gaurkotasunean. Pantaiak Euskaraz taldeak larrialdi egoera sohartarazi egin du gaurkoan Eusko Legebiltzarrean. Honetako kideek pauso sendo, ausart eta handiak eskatu dituzte testuinguruan kokatzeko Pantaiak Euskaraz, hainbat ekimen eta eragilek sortutako mugimendu bat da. Ikusentzunezkoen mundu pantaia anitzean Euskarak duen presentzia eskasarekin, ardurarekin eta euskarazko etorkizun bat lortzeko helburua duena. Herritarren babesa bilatzen dute instituzioak mugiarazteko. Gurekin egon da guardian Alex, Aginagalde horren kidea, eta komenta horretik entzun dezagun. Bueno, panorama benetan negargarria da, ez? Streaming plataforma kontsumituenei begiratzen badiegu, arrakasta gehien duten plataforma, hau da Netflix, HBO, Prime Video, horiei begiratzen badiegu, edo Disney Plusi, milaka eta milaka edukiren artean, euskeraz ez dago ia ezer. Horrek esan nahi duenarekin, gaur egun Euskaldunon 47% dakagu streaming plataformaren batera sarbidea, eta gazten kasuan, Hego Euskal Herriko gazten 75%tik gorak du streaming plataformaren bat etxean. Ekimen honetatik datuak argitaratu egin dituzte eta hauek diotenez, Euskaldun gehienok edo ia guztiok plataforma hauek erabiltzen ditugu, baina oraindik ez dugu aukera euskarazko edukiak ikusteko hoietan. Non dago arazoa? Zergatik ezin dugu horiek aurkitu? Justo honi buruz beste egunean ematen tailerrak bertako irakasle batek galdetu egin zidan zen, eta klaro, nik ematen ditut hori youtuberrak alternatiboak eta tiktoker eta adibidez gero klasean ipintzeko eta irakasle batek komentatu egin zidan. Baina ez didazu aipatu ez da euskarazko youtuberren bat. Eta klaro, ni behiratu nien dugu, ostras, egia da. Ez dago euskarazko adibidez hor eduki egiten dutenen youtuberretan eta tiktokerren eta adibidez lehen aipatzen zen modun, ez da gaztek bertan dauz. Eta egia da nik adibidez tailerrak emoten ditu denean eta joaten naiz lekuz eta hitz egiten ez da nerabegaz eta txikirregaz horre gertatzen ari dena da haien hizkuntza asko gaztelaratu egin dela, adibidez ez dakit herri euskalduna izan dela, oituratik eta baita ere, betidanik euskaraz hitz egin dutenak, haien gero jerga eta nola hitz egiten dutenak oso gaztelarute dagozen. Eta azken finean, erabiltzen dituzten hitzak, zer motatako gauzak ikusten dut, gaztelania ez dago guztia. Eta egia da, arazo larri baten ikusten ari garena euskararekin eta zer motatako edukiak ikusten dituzten zen. Eta hor da dauen plataforma digital gehienak, gehienak ez, erabiltzen ditugunak gaztelania ez dauz. Eta are gehiago, ez da bakarrik plataforma dibidatzen aipatzen zen, ez da, Netflix eta barrekoak. Baita ere, hitz egin behar genuke, ikusten dituzten youtuberrak, ikusten dituzten erreferenteak, erreferenteak guztiz gaztelaniakoak dira eta ez dauz. Eta gainera nik adibidez hezkuntza mailan gero nik adibidez alternatibak ipuntzeko edo bestelako ez da, edukiak hartzeko kontuan, aipatu alditzaken youtuberrak eta aipatu alditzaken edukiak gaztelaniaz dauz. Orduan, daukagu arazo larri bat, gero baitare, gero edukiak egiteko bertan klasean. Eta baitare, adibidez, ipintzen ditugunean, hainbat bideo eta hainbat eduki, normalean ipintzen ditugun bideoak eta edukiak gaztelaniaz dauz, edo ingelesez. Baina, subtituluak gaztelaniaz. Kontutan izan behar da, plataforma horiek nazioarte mailakoa direla, asko estatu batuarrak dira, eta orduan izugarrizko potentzia komertziala eta soft poweren ordezkari importanteak ere badira, ez? Eta horrek suposatzen du, azken finean, euskal edukiek izugarrizko zailtasuna dituztela bertan presentzia bat edukializateko. Plazaratu dituzte ere datuak zineman zenbaterainoko euskarazko filmak proiektatzen diren, eta soilik 1% osatzen dute. Orduan,
gehitzen baditugu zinema gehi plataforma horietan proposatzen diren edukiak, argi dagona da euskerak oso presentzia txikia duela. Hori aintzat hartuta, eta kontutan izanik EITBek bere plataforma propioa ere garatzeko asmoa daukala, eskatu diotena da euskeraz izan dadila funtsean, ez? Pixka bat konpensatzeko eta euskarazko edukiak ere proposatuak izan daitezen. Hor badago elementu generazional bat oso importantea dena, zeren kasu batean uneko 57ak erabiltzen du, baina gazten kasuan uneko 75 iristen da. Horrek esan edu, azken binean, proportzio hori oso esanguratsua dela, eta orduan nahi badira gazteak ikutu eta gazteek nahi badute erreferentzialtasun bat eduki euskeraz ere, ereduak ere euskeraz izan daitezen, ezinbestean mundu horretan murgildu behar da. Zer gertatzen da, horrek izugarrizko baliabide ekonomikoak eskatzen dituela, eta apostu estrategikoak, eta politikaren ikuspuntutik ere benetako lehentasuna eman beharko litzaioke, ez? Orduan, plataforma horrek eskatzen duena da, alde batetik esan dudan bezala, EITB-ren plataforma hori funtsean euskeraz izan daila, eskatzen duten da ere arrakastatsuenak diren programak eta emanaldiak albezain bat, itzuliak izan daitezen euskarara, eta itzulpengintzaren arloko diru laguntzak sortzea eta garatzea. Hor, sektore ekonomiko bat ere sortu behar baita alor horretan. Zer gertatzen da, maiz politika publikoak ikuspegi analogikotik aurre ikusiak eta pentsatuak daudela, eta azken urteetan batez ere kontutan hartu dute, internetek eta sare sozialek eta plataforma digital horiek zer nolako pisua daukaten, zer nolako penetrazio maila daukaten merkatuan, eta argi dagona da elementu horiek aintzat hartu behar direla, eta batez ere politika publikoak ikuspegi digital hori erabat barneratu behar dutela. Banegoen pentsaten baita ere, ez da, dago zerbait bat ere kolektiboa dena eta aiturak hartzen ditugunak. Eta azken finean, adibidez, umek baita ere, edo nerabek, adibidez, grabatzen dira eta streamen jarduten dute, eta askok, baina, klaro, dena gaztelaniaz edo ingelesez egiten dutena, zen eta nien ultura eta begiratzen eta ikusten dutena euskaraz da, ez da, eta niri askotan, esan didate baita ere, adibidez, euskararekin lotuta, ez da, zergaitik ez nik, adibidez, klaro, lan egiten dudan eskidetzari buruz, sexualitateari buruz, eta horrelako gaiei buruz, zergaitik nik ez egitea youtuberra, eta nila pentsaten edo, bakarri faltatzen zaidana youtuberra esatea, ez da. Baina, klaro, gero bai pentsaten eta benetan, ostras, eduki egin nahi badeu euskaraz, eska animatu behar gara. Batez euskaldunok edo euskaraz dakigunok. Orduan, hor dago, uste dut erronka garrantzitsu bat, non, igual eduki egin alde izakegunok, modu batean, eta nik adibidez, bestela batzuetan bai parte hartzen dudala, baina ni ez naiz ikusten, adibidez nire burua, bertan jardutea, eta horrelako edukiak egitea. Eta uste dut, alde batetik denbora behar dozula, dirua behar dozula, eta behar dozu plataforma bat, ez da, eta plataforma giri bat non jardun izateko. Orduan, uste dut, horrelako errekurtsoak izan izateko, bestelako estrategiak erabili behar ditugu, baina baita ere, komunitate mailan nola ikusten garen, hizkuntza mailan baita ere horrelako plataforma digitalean zen, eta eske euskara guztia azteuta dago, baina baita ere adibidez nola erabiltzen dugu Instagram, nola erabiltzen dugu WhatsApp, nola erabiltzen dugu euskara joan da poliki-poliki azten, eta hor zetez ere zentratuta dago alde batetik ingelesa eta beste aldetik gaztelania. Pandemiak eukidu inpakto bat eta eragin bat, alegia askoz ere denbora gehiago pasatu dugu oroar pantailen aurrean, konektatuta hainbat dispositibo digital erabiliz, eta iruditzen zait ere hor pausa egiteko unea iritsi dela eta refleksio bat edukitzeko unea iritsi dela. Alegia, iruditzen zait denbora gehiegi pasatzen ari gara la pantaila aurrean, horrek eragin toksikoak ere badauzka, hor ikusi da adibidez Facebookek zer nolako txostena filtratu duen, bere ingenieria batek, esanez zer nolako efekto toksikoa daukan, batez ere nerabeetan eta batez ere neska gazteetan, eta iruditzen zait, ondo dagola edukiak sortzea, eduki horiek difunditzea, eskuragarriak izan daitezen, baina une berean iruditzen zait, mugatu beharra dagola ere pantaila horien kontsumoa, ez? Pandemia garaian ezin zen beste modu batera jardun, etxean konfinatuta egon delako, eta horren ondorioz,
bai ikasketendako, bai lanerako, bai aisialdirako, hori guztia pantalla bidez eginda, eta orduan jendeak ordu kopuru oso handiak pasa ditu pantalla aurrean, baina orain ja pixkanaka pandemia horretatik ateratzen ari geran enean berriz ere berreskuratu behar ditugu espazio batzuk eta une batzuk pantailetatik kanpo. Izan da dela jendearekin sozializatzeko edo harremantzeko, izan da dela irakurtzeko, izan da dela beste aktibitate mota batzuk edukitzeko, zeren bestela iristen ari gera une batzutara non azken finean pantailarekiko dependentzia maila oso handia izaten ari den. Zu komentatu duzu lehen esti, normalean egiten ditugun, azken finean, iaia gure errua dela, normalean egiten ditugun gauzak, gazteleraz, ingelesez egiten dugula. Baina nondik datorkutza hori? Zergatik hartu dugu ohitura hori? Azken finean, bizitzen ari gara mundu eta espazio batean oso homogenizatuta dagoena, eta hor daude zen ez da iragin kapitalistak eta eragin batzuk batez ere datozte eta estatu batuetatik, erresuma batuetatik eta hortatik daukagun eragin zuzena eta da denok gaudela mundu horretan eta gertatzen dira kodigo batzuk non jadanik lehen adibidez desberdintasun handia edo ugariak zeuden, adibidez zer gertatzen zen Latinoamerikan eta zer gertatzen den adibidez hemen, ez da? Baina gero eta homogenizazio horretara joaten ari gara eta gertatzen ari dira eta garatzen ari dira irudi hegemoniko batzuk eta baita ere kodigo hegemoniko batzuk eta kodigo hegemoniko horietan adibidez baita ere dago hizkuntza, dago gorputza, dago gauza asko hori implikatuta, ez da? Eta kodigo horietan azkenean denok murgitzen gara, ohitura hori normalizatzen dugu eta da jardutea ez badago, ez da hausnartzen eta ez bagara gelditzen eta horri buruz berba egiten oso zaila izango da kodigo horiek apurtzea eta ohiturak apurtzea eta bestelako ohiturak hartzea. Orduan, ezinbestekoa da bestelako estrategiak eta hausnarketa sakona egitea horregaz. Horrezabetik uste dut alde batetik oso niri adibidez nola gelditu egin zidan irakasle honek esanez, oso ondo dago adibidez hainbat youtuberrei buruzko informazio emotea eta alternatibak eta hori sexualitateari, feminismoari buruz, arrazismoari buruz hitz egiten dutenak, baina non dago euskera? Claro, hauek ez dute euskaraz hitz egiten eta ni klasen nola erabili beharko dut horrelako edukia, dena gaztelaniaz. Eta logikoa da eta egia da orduan. Ezinbestekoa da egiten dugun edukia edo pentsaten digunean programetan eta pentsaten ditugunean adibidez kanpainetan euskaraz egitea gutxienez hemen euskaraz ez galtzeko. Eta batez ere hori oso garrantzitsua da komunitario baten euskaraz berba egin nahi badegu baita ere mundu digitalean berba egitea euskaraz. Hor badago salbuespen bat da Wikipediarena. Wikipediaren eremuan eta Txikipedia ere sortu da, eta hori berezitasun bat da. Euskarak badauka presentzia bat, hor erregularki artikuluak eta testuak produzitzen dira, eta ikusten bada Europa mailan, hizkuntza ofizial batzuetan, baino gehiago produzitzen da euskeraz Wikipediaren eremuan. Horrek ze esan nahi du, badagolarik benetako estrategia bat, apostu estrategiko bat egiten delarik, eta hor borontate bat agolarik konteniduak produzitzeko, eta horiek eskuragarri izateko, bai gazteentzako, baina baita populazio orokorrarentzako, badagola benetako posibilitate bat. Baina horri gehitu behar zaio, batez ere bertako komunikabideen kasuan, eta euskerazko komunikabideen kasuan, iruditzen zait, garatu behar dela ere agenda propioa. Neri oso deigarria egiten ari zait azken urteetan nola Madrileko agendak erabateko presentzia eta nagusitasuna eduki duen baita hemengo komunikabideetan ere bai. Alegia, badirudi aldi oro eta konstanteki Madrilera begira gabiltzala eta ahaztu egiten dugula hemen badaukagula herri bat, badagola kultura propio bat, hizkuntza propio bat, agenda propio bat, problematika espezifikoekin eta horietan zentratzeko ordez eta eskaintza propio bat egiteko ordez ari gara segidismoa egiten. Alegia, imitatzen sextak zer egiten duen edo sextako ez dakize programak zer nolako ezagorria dauzkan eta horren atzetik gabiltza gauza berdina egin nahian, baina baliabide askoz ere gutxiagorekin. Iruditzen zait alderantzizko jarrera eduki behar dela, agenda propioa garatu behar dela eta hori izan daitekela modua bertako herritarrak erakartzeko, zeren azken finean hola eskainiko dena eta kontenido hori eta gai horiek komunikabide horietan bakarrik aurkeztuko direlako. Eta hori izan daiteke modu bat azken finean kontraprogramazio delako bat egiteko eta publiko hori ere erakortzeko maila batean. Une berean, estek esan duen bezala,
kontutan izan behar da ere, komunikabide nagusiak, plataforma nagusiak ere izugarrizko indarra daukatela, izugarrizko baliabide dauzkatela, difusio almenak ere itzelak direla, eta horiekin konpetitzea oso zaila dela, ez? Baina nire ustez ez da horien terrenora joan behar. Saiatu behar da perfil propioko eta produkzio propioko edukiak proposatzea, eta hor agian posibilitate eduki daiteke bertako herritarren interesa pizteko. Eta hori nola landu identitate hori berreskuratzeko prozesua edo nola landu beharko genuke? Nik uste dut, txiki-txikitatik, adibidez nik nire esperientzak ekarri egin didana, txiki-txikitatik beti ere oso garrantzitsua da identitate hori lantzea. Adibidez uste dut hor daukagula alde batetik, ez dakit, hezkuntza mailan, ez da, eta hezkuntzan sisteman dekogun erantzukizuna da alde batetik edukiak egitea, eta oso garrantzitsua da, kompetentzia digitalak, baina zer diren benetan kompetentzia digitala. Kompetentzia digitala da pantalla ondo erabiltzea, PowerPoint bat eraikitzea, baina, klaro, bagoaz pizkanaka, eta jadanik umetxok badakite perfectamente zer den TikToker, zer den bideo bat eraikitzea, nola egiten diren edukiak, eta hortatik, izango litzateke garrantzitsua egiten ditugun edukiak hezkuntza maila baita ere bertaratzea. Eta bestelako, espazioak eraikitzea. Hori alde batetik. Gero, guzkik aipatzen duen moduan, egia da horretarako errekurtsak izan behar ditugu, eta errekurtso ekonomikoak, eta ez da ditugu gore gainen ipintzen errekurtso ekonomikoak oso zaila izango da, bernetan hori berbideratzea. Eta izango da poliki-poliki gauza bat egingo behar duguna. Uste dut, jadanik hasieratik ipintzea hor gainen, ez da zer gertatzen den mundu digitalean eta euskararen ez da apropiazioa egin behar dugula, jadanik uste dut dela urratz bat eta hortatik jarraitu egin beharko dugu. Eta ezinbesteko da hori bertaratzea, identitatea eta adibidez nik nabaritzen dodana da, badaudela herri batzuk euskaldunak direnak, eta euskaldun batez ere daukatela euskaldun sutsua eta ez galtzea hori, eta batez ere konektatu identitatearekin. Eta zein garrantzitsua den, zen eta azken finean, orain online eta offline munduan ezin dugu bereiztu, da gure mundua. Eta hortatik egiten dugunean offline, baita da online, eta da gure identitatea eta nola eraikita. Uste dut, hortatik eta binkulazio horretatik bailandu algo genituzkela bestelako gauzak, eta zer den alfabetizazio digitala, baita dela, ekartzea gogora hizkuntza, ekartzea gorputza, ekartzea hainbat gauza, ez da? Eta ez dela bakarrik nola erabiltzen den PowerPointa edo erabiltzen diren, ez dakit, Word bat, baizik eta nola erabiltzen ditugun eta nola gure identitate digitala, nola jardun eta nola eraiki mundu digitalean. Hor uste dut, badagoela beste klabe bat, eta hori da hizkuntza politika berplanteatzerena. Konparatzen badugu adibidez Hego Euskal Herriaren egoera hizkuntza politikari dagokionez eta Kataluniarena, Katalunian hasiera batetik, transizioa amaitu zenetik eta autonomia estatutuak onartu zirenetik, benetako hizkuntza politika anbiziotsu bat garatu dute. Katalandarra konsideratu dute ez bakarrik hizkuntza propio bezala, baizik eta hizkuntza amankomun bat bezala eta hizkuntza inklusiboa bezala. Eta orduan, bereien helburua izan da hasiera batetik, biztanleriaren ia osoak katalandarra ikasi zezan, eta horrek eragina eduki du, besteak beste, hizkuntza ereduen kasuan, hemen 3 eredu dauzkagu, A, B eta D ereduak. Han, hobetsi duten eredua izan da eredu bakarrarena, non irakaskuntzaren 60% kontenidotan katalandarrez ematen den, eta gero gainontzekoena, edo espainolez edo eta inglesez, zonalde soziolinguistikoen arabera. Horrek ahalbidetu du 40 urte eta gero, katalandarra biztanleriaren proportzio oso altu batek ezagutu dezan. Eta horrek egiten du, azken finean, katalandarra erabiltzeko joera askoz ere handiagoa dagola, eta horrek ondorioa dauka bai kompetentzia mailan, bai ezagutza mailan eta bai transmisioari dagokionez. Hemen Hego Euskal Herrian ikusten dena da hizkuntzarekiko erlaxamentu delako bat. Bai diskurtsoetan, baina baita praktiketan ere. Lehen estik aipatzen zuen kale neurketa. Ikusten ari gera, naiz eta bereziki generazio berrietan geroz eta jende gehiagok euskera menperatzen duen, erabilera puntu bat baino gehiago jetxe egin da. Eta horrek erakusten du hizkuntzarekiko atxikimentua erlaxatu egin dela. Ez nuke esango galdu egin dela, baina bai erlaxatu egin dela. Eta horrek ondorioa dauka
bai praktiketan, baina baita kontsumoetan ere bai. Aisialdiari dagokionez, baina baita telebistari dagokionez, edo beste praktika kultural batzuei dagokionez. Eta iduritzen zait, berriz ere indartu beharra dagola eta birplanteatu beharra dagola hizkuntza politika euskararen alde, euskara prestigiatzeko, euskararen presentzia areagotzeko, eta hori izan daiteke bide bat, azken finean, aisialdietan ere, euskarazko produktua kontsumitu ditzaten. Bai, izan ere, nik naiz adibidez, ez da, kolektibo horietako batzuk, ez da, gazte modun, ez da, eta nire generazio eta nire benaldia, adibidez, euskaraz ikasi egin dugunok, baina gero euskaraz gure azialdian ez erabiltzen ez dugunok. Eta nik nire herrian ez delako hitz egiten euskaraz, ez kalean joaten zara eta entzuten dozuna gaztelaniaz da, baina gero nire kuadrilla guztia euskaraz dakigu. Nire nebak euskaraz daki, baina nik ez dut erabiltzen gero euskara, hori nire egunerokotasunean, ez da? Nik batez ere lanen, eta ia nire bizitza osoan lanean dagoenez, ia bizitza osoa ematen dut euskaraz hitz egiten, baina egia da gero azialdia zerekin konektatzen dut nire konexioa eta nire binkula eta nire emozioa dago gazteleraz. Orduan, hor dago gakoa. Uste dut ezinbestekoa dela aisialdia eta konexioak eta identitateak beste moduan eraikitzea. Eta beste itxurak hartzea. Eta nik hartzen dut nire burua baita ere askotan, ostras, ni replanteatzen naz, nola, da posible ez da, denok jakitea euskaraz eta egiten duguna eta berba egiten duguna gaztelaniaz da. Ez dugu erabiltzen euskaraz, azialdian, gero bai bakoitzak bere munduan eta bere lan munduan edo ikasketa munduan bai erabiltzen duela euskara, baina gero gure artean ez dugu erabiltzen euskara. Ordan gure konexioa eta azialdiarekin eta guk jardun izan ditugun harremanak gaztelaniaz da. Orduan, nik orain begiratzen, ez da, belanaldi hauei haiek harremanak jadanik esan dugu, ez da, haiek online ez dauz. Orduan, haien harremanak gaztelaniaz dauz, gaztelaniaz jarraituko dute. Euskara erabiltzeko determinanteak hiru dira. Bata da hiztunen dentsitatea norberaren inguruan. Bestea da hizkuntza gaitasuna. Alegia zu erosoago sentitzen bazera euskaraz espainolez baino errestasun eta joera handiago edukiko duzu euskara erabiltzeko eta aldrebes. Eta hirugarren faktorea da motivazioarena. Eta iruditzen zait hirugarren faktore horretan galdu dela maila batean. Alegia, ja konsideratu da euskara salbatua dagola, normalizatuta dagola, lege bat dago, badaude politika publikoak, beste irakaskuntzan eta komunikabideetan, eta orduan konsideratzen da, ez dagoela esfortzu gehigarririk egin beharrik. Eta hori akats bat da, zeren praktikan, hor bai nabaritzen dela azken binean motivazio maila ze puntutaren joko den. Eta gero, erosotasunari dagokionez, hori lotuta dago ama hizkuntza izateari ala ez, alegia, ea gurasoekin euskeraz hitz egin den ala ez, ala soilik eskolaren bitartez ikasi den, eta gero ikusi da ere bai, hezkuntza sistemak eskaintzen dituen emaitzak ez direla oso onak, ebaluaketa egin du Eusko Jaurlaritzak, eta D ereduan ikasi duten ikasleen erdiak baino gehiago ez dauka maila nahikoa euskaraz. Horrek esan nahi du ere bai, azken finean hor badagola benetako refleksio bat eraman beharra erakaskuntzak proposatzen dituen ereduen inguruan eta lortzen dituen emaitzen inguruan. Gaiaz aldatu egingo dugu eta jarraian joango gara Espainiako gobernura. PSOEk eta Unidas Podemosek Mozal legea erreformatzeko zuzenketak adostu egin dituzte. Aste azkenean aurkeztuko dituzte EAJarekin aztertu ostean izan ere, Eusko Alderdi Jeltzaleak helarazi zuen proposamena. Entzun egingo dugu Iñigo Martínez, Unidas Podemosetik, eta gero komentatu egingo dugu. Oso positiboa dela, batez ere manifestazio askotara juten garen ontzat, eta hainbat pertsona kritikoentzat, baina hain zuzen ere demokrazia osoaren zat. Mozal legea oso lege autoritario izan zen, antidemokratikoa, kritikatua izan zen leku eta eremua askotatik, eta nik uste dut emango diren aurrerapausoak, adibidez, manifestazioa komunikatzeko garaian egiten diren aurrerapausoak, adibidez, santzioak edo isunak zure errentaren arabera jarriko direla eta ez isun berdinak jende guzterako, edo poliziaren jarduerak grabatu ahalko direla juizio batean. Testuko lerro gehienek manifestarien eskubidei eta polizien gehiagikeri posiblei egiten diete referentzia, lanola poliziak ezingo du inor 2 ordu baino gehiagoz atziki,
indar poliziaren ekintzen neurriak hartzea baimenduko da, eta gomasko piloten erabilera mugatu egingo da, bai. Aldaketa importanteak dira hauek, ezta? Bai, noski, aldaketak garrantzitsuak, baina, lehenetik mozaldegeak baino lehen zegoen egoera bat zen, eta mozaldegeak atera egin zenean, ipini egin ziren, ezta? Eta baldintzatu egin ziren, da bat gauza, eskubideen aldetik tentez eta ondo irakurri beharko genituzketa, eta hortatik egin zen, eta justo mozaldegea atera egin zen, gero bat greba egon ziren horrekiko lotuta, eta ikusi egin den, ez da? Motatako legitimizatu egin genituen hainbat gehiagikerizko jarrerak adibidez polizianen artetik, eta baita ere, eta batez ere, eskubideen eurraketa garrantzitsu bat, adibidez greba, eta zure egoera mai gainean ipintzeko. Hortatik, mozaldegea ez da, nik uste dut, ez dela berri ikusi beharko baizik eta kendu, baina, jadanik egingo duten eta ikusiko dugu, zen eta ikusten dugu, ez da, gobernu honetan nahi dutela hainbat aldaketa egitea, baina gero aldaketak ez dikit nondik geratzen diren, zen eta bat ez doa zinora, baina ikusiko dugu zemotatako bidea emango duten, baina hortatik bai derrigorrezkoa, ez dut esango derrigorrezkoa, baina beharrezkoa dela horrelako legeak ez da berri ikustea eta iakentzea, zen eta azken finean hori izan zen batez ere eskubideen urraketa garrantzitsua, ez da? Eta greba da, azken finean eskubide, daukagun eskubide eta eskubide bakarra batez ere konektatzeko ongizate sistemarekin eta gobernuekin, zen eta daukagun ez da nola dagoen gure sistema antolatuta gu konektatuta eta hitz egin aldezakegu haiekin 4 urtero. Beste guztia nola hitz egin dezakegu, nola gure ahotsa, ez da, modu batean nola igo gure ahotsa, nola heldu gure ahotsa. Greba da alternatiba bat eta geneukan erraminta zuzen bat, daukagun erraminta. Orduan, ezinbestekoa da greba modu orokortu batean eta daukagun eskubidea modu neon hartzea. Gogoratu behar da, lege hori PPek onartu zuela duela 6 urte, indarrean sartu zen, nahiz eta oposizioak eta protestak importanteak izan, eta duela urte terdi EAJak lege proposamen bat mahai gainean jarri zuen, lege hori erreformatze aldera. Kasu honetan ez gera derogazio batetaz hitz egiten ari. Nahi dena da, lege horren aspekto lesiboak maila batean lehuntzea, eta horren 6 puntu konkretu ikutu dituzte, PSOEk eta Podemosek akordio bat lortu dute 6 puntu horien inguruan, eta gero, nola gehiengo parlamentario ez daukaten, beste alderdi batzuekin ere adostu beharko dute, ez? Lehen aipatu duzu, besteak beste, atxilotuak direlarik manifestariak, lehen 6 orduz komisaldegian mantendu zitzaketen, hor 2 ordura jetxi da, ez? Une berean, materiala ere inkautatzerako orduan, manifestaldi batzuetan parte hartu nahi duten entzat, hor ere protokolo batzuk ere martxan jarriko dira. Une berean, posibilitatea ukango dute, pertsonek, polizien jarduera filmatzeko. Gogoratu dezagun, mozaldegiak hori debekatzen zuela, eta horren ondorioz, hainbat kazetarik ezin izan zutela bereien lana egin, eta bereien lana egiteagatik, isunak jaso zituztela, eta kastigoak jasan zituztela. Eta gero, laugarren aspektu bat da, eta hor lehen komentatu izan da, jasoko diren isunen kopurua gutxituko dela eta bakoitzaren errentaren araberakoa izango dela. Hori nahiko fenomeno berria da, zen normal isuna izaten da guztientzako eta ez da bakoitzaren errentaren arabera modulatzen. Orduan, hor ikusten dena da, pixka bat lan reformarekin gertatzen ari dena. Alegia, ez da derogatzen, baina saiatzen da aspekto lesiboenak maila batean lehuntzen. Posible da, reforma hori aurrera ateratzea, baina horren atzean dagoen elementu oso importante bat, eta hori ikusten ari gera Europako hainbat herrietan da eskubide publikoen murrizketa eta maila batean urraketa bat ere gertatzen ari dela.
Zentzu horretan, azpimarratu nahi nuke, frantses gobernua ere saiatu zela oso antzeko lege bat aurrera ateratzen, eta hor oposizioa hain izan zen haundia, non hainbat disposizio lege horretakoak bertan bera utzi behar izan zituzten, besteak beste, posibilitatea eduki dezan jendeak polizien jarduera filmatzeko, ez? Zeren ikusi zen Frantzian adiez, txaleko horien protestak izan zirelarik, hor gehiegikeri handiak izan ziren poliziaren aldetik, zaurituak eta hildako ere suertatu ziren horren ondorioz, eta hor frantses gobernua saiatu zen hori debekatzen eta hori zigortzen. Eta horren aurrean protestak eta oposizioak hain izan ziren importanteak, non berta bera utzi behar izan zituzten, baina horrek erakusten duena da gobernuak Europan badaukatela joera bat, tendentzia bat, saiakera bat, azken finean eskubide publikoak murrizteko. Eta elkarrizketa horietan adostu egin zuten ere, migratzaileen berelako kanporatzeak gai zerrendatik kanpo ustea. Eta, Unidas Podemosek haiek debekatu nahi ditu eta ez du baztertu, bere kabuz beste hainbat zuzenketa aurkezlea. Non geratuko da afera hori edo non geratu beharko litzateke? Non geratu beharko litzateke, eske migratzaileen egoera da zerbait Europa mailan hausnartu egin behar dugun egoera. Egia da, estatu mailan ipintzen dugu, ez da fokua, eta egia da, estrategiak egin aldirela, egia da, estrategia konkretuak egin aldirela, eta bestelako politikak egitea, baina batez ere migratzaileen egoerarekin lotuta, hemen ipintzen dituzten mugak Europa maila da. Eta hor baita ere fokua eman behar dugu, eta ez ipina, askotan itzamarra ipintzen dugu ilargian, eta ez dugu benetan ikusten zer dago natzen. Eta hor alde batetik, mugak nortzuk eraikitzen dituzten, dabuz altzean enpresa oso potenteak direnak, eta hor baita ere mugak interes ekonomiko batzuk dituzte, eta horri buruz lan egitea eta hitz egitea garrantzitsua da eta ikusteraztea. Beste aldetik, Europa mailan eman diren politikak migratzaileekin lotuta, guztiz, hor bai eskubideak urratu egin direla, leku guztietatik. Eta beste aldetik badauzen, hemen, Espainia mailan, hainbat gauza aldatu egin behar direnak, batez ere, zemotatako sarbidean, gero prozeduran baita ere, eta eraman behar dituzten prozedurak oso lotuta dago baita ere baldintza ekonomikoekin. Orduan, edo beste modu batean bentsaten dugu, edo oso zaila izango da. Orduan, non kokatu pilota askoz ere gainean dago, eta esaten ari gara arazo estruktural bat dagoela eta Europa mailan dagoen arazo batela. Baina gero hemen konkretuki, egin bar diren eta jardun eta aldatu egin bar diren, arrazista diren hainbat lege landu egin bar ditugunak eta prozedurak daudezenak landu egin barko genituzkenak, baina egia dela, gauzak aldatu egin ditugula, egin aldetzakegula estatu mailan, baina batez ere fokua egon beharko litzatekela Europan eta zemotatako estrategiak erabiltzen dituzten, hor dago baita ere zemotatako kudeaketak egiten diren mugekin eta bar. Hor ikusten da, Europar Batasunak kasu askotan edo jarrera hipokrita daukala edota bere legedi propio ez duela errespetatzen, ez? Gogoratu dezagun, 2015ean Siriako gerra izan zelarik eta milioi bat siriar baino gehiago gerturatu zirelarik Europako mugetara, nola Europar Batasuneko herriek oroar, Turkiarekin negoziatu zuten, akordio batera iritsi alizateko, alegia Turkiari dirua ematearen truke, eskatzen zitzaion, migrante horiek eta refusiatu horiek, bere lurrean mantendu zitzan, ez? Eta hor ikusi da, azken finean, gauza bat dela Europak goraipatzen dituen baloreak eta printzipioak, eta beste gauza bat da, zer nolako jarrera konkretuak dauzkan. Eta gero, beste kontu bat da, Europar Batasunaren baitan, normalean dago Schengeneko akordioa, eta horrek suposatzen du Schengenen barruan dauden herrien baitan ez dagoela barne mugarik eta barne kontrolik. Zer gertatzen da, 2015 geroztik, eta zentzu horretan Frantziaren jarrera oso deigarria da lehenengo atentatu jihadistak zirenaren aitzakipean. Gero migranteak zetozela aipatuta, eta hirugarrenik pandemiaren argudioa erabilita, behin eta berriro mugetan kontrolak ezarri dituzte, eta kontrol horiek gogortu dituzte. Horrek eragin zuzena dauka, ikusten ari gara, hainbat migrante saiatu direla
direla, besteak beste bide osoatik pasatzen eta ito egin direla, edota pasa egin dutela muga, baina gero trenbidean erailiak izan direla eta hil egin direla. Ez beraz, iruditzen zain maila horretan gauza bat dela Europak zer nolako jarrera eduki dezakeen, zer nolako estrategiak finkatzen dituen, ze legedia daukan, baina ikusten ari gara, estatukideek ez dutela beraien legedi propioa errespetatzen orduan. Naiz eta mozal legea aldatu edota immigrazio legea aldatu, beste kontu bat izango da, Espainiak bere legedi propioa errespetatuko duen. Eta hor zalantza handia dauzkat. Bai, eta batez ere nik ikusten dudana da, ea iraundu egingo duen. Eta, klaro, orain aldaketa asko ikusten ari gara, eta hitz egiten dugu une horretan zenbat aldaketak egin nahi diren. Baina gero hori zenbatatako iraupenak izango dituen, eta hori da nik batez ere pentsatzen duen, eta batez ere ezin dugu jokatu, eta hori bai demagogiaren aldetik batez ere, Unidas Podemos zer motatako hor bai, askotan esaten dute edo, botatzen dute hor pilota, baina benetan hori zen dozu egin, edo hori relako aldaketak ondo azaldu egin behar ditugu gauzak, eta adibidez politika migratorioekin bai edo bai hitz egin behar dugu Europa mailan zenbatatako politika migratorioak eraman dituzten eta zenbatatako kudeaketa daudezen eta badaudela gauza batzuk ezin ditugunak aplikatu zen eta Europa mailan aplikatu egin diren politikak ez doa zinora, eta hortatik pilota bai, bota dezakezu eta izan aldezuakegu diskurtso hori, baina gero, benetan azaldu behar ditugu noraino heldu algaren eta zenbatatako gauzak egin aldiren. Eta gero daude koordenada politikoak eta elektoralak. Ikusten ari gara, fluxu migratorioak areagotzen ari diren enean eta migrantea datozen enean, horrek zenolako inpaktua daukan ere eskuin muturraren gorakadan. Frantzian oso digarria da, azken sondeoek iragartzen dute, eskuin muturreko bi hautagaiek elkarrekin 1,32 edo 1,34 edukiko luketela elkarrekin. Horrek eskuin muturra oso maila gorean jartzen du, eta eskuin muturrak ez du zertan boterera iritsi beharrik agenda politikoa eta erabaki politikoa determinatzeko. Alegia, hor ikusten ari gara, zergatik Frantziak bere politika migratorioa gogortu du, besteak beste eskuin muturrak izugarrizko presio politikoa egiten diolako, eta eskuin muturra elektoralki eta politikoki oso maila gorean kokatzen delako. Eta elementu horiek ere aintzat hartzen dituzte gobernuak, orduan, gauza bat da, Schengenek zer dion, tratado konstituzionalek zer dioten Europa mailan, baina beste gauza bat da, elektoralki indarremana zenbaterakoa dan, eta eskuin muturrak ze puntutarainoko indarra daukan. Espainian Voxek ez dauka oraindikan hainbesteko indarra, baina hala eta guztiz ere ikusten ari gera gorakada elektorala ezagutzeaz gain alderdi popularraren diskursoa ere kondizionatzeko ahalmena badaukala. Eta orduan hor markaje oso estua egiten diola gai horien inguruan, eta orduan kondizionatu egiten du maila batean PPk eduki dezaken diskursoa, eta gero behin gobernura iristen bada, garatu ditzaken politikak ere bai. Bai, eta amaitzeko azkeneko gaia jorratuko dugu, lege reformak gora eta bera, Espainiako gobernuak osasun privatizazioa bultzatu zuen Azarren legea indargabetu egin du. Izan ere, Ministroen Kontseiluak osasun ekitate, unibertsaltasun eta kohesioari buruzko legearen horreproiektua onartu zuen atzo. Dena den, Unidas Podemosen ustez, urratz hori ez da nahikoa eta iragarri zuen testua berrikustea eskatuko duela privatizazioaren bideari jarraitzen diolako. Benetako aldaketen aurrean gaude, beste trikimailu bat da privatizazio hori justifikatzea aldera, nola ikusten duzue? Ikusiko beharko dugu, esaten dugu gauza bata, ez da edo parlamentoan edo politikoki estaten duguna eta gero praktikara eramaten duguna eta nola bultzatzen dugun eta gero praktikan zer gertatzen den, ez da. Egia da, orain dela urte asko, privatizazio osasun sistema, privatizazioan dagoen hogera, evidentea eta ikusi egin dugu, adibidez, azin ziren, batez ere garbitzaiekin, gero garbitzaiekin jatzen ginen zeladoreri, eta gero jan ziren poliki, hainbat, eta badauz, adibidez, batez ere Madrilen, hor bai, eta pandemian garaian, hor ikusi egin, pandemia garaian ekarri egin zenean, eta geneukan egoera, asko txalotu egiten genuen, sortzietan, baina benetan aurratzean zer gertatu egin zen, zergatik ez geneuzkan
zeukan hainbeste errekurtso, nola zegoen kudeatuta gure osasun sistema. Claro, ikusi genuen hainbat, ez da batez ere, hainbat espazetan eta hainbat herrietan osasun sistema ia guztiz privatizatuta zegoela eta zeudela hainbat ez da, eta departamentu guztia zegoela privatizatuta. Hemen egia da Osakidetzan privatizazioa sartu egin dela, eta hor dago evidente eta badaudela espazio batzuk nahiko privatizatuta egin daudezela, baina badauz beste herrialde batzuk, gaude departamentu ia osoak daudezela guztiz privatizatuta. Orduan, nola kudeatu hau, nola joan atzera eta zenbatatako estrategiak eraman alditzak egun. Egia da hor nola dagoen guren gizarte sistema eta nola implikatzen dugun eta legeak hor daukate eragin zuzena. Orduan, beharrezkoa da horrelako estrategiak egitea. Baina, klaro, denbora darama, hori berbegiratzeko eta berriro publikora eramateko. Nik uste dut jadanik nola dagoen egoera ekarrita, zaila ikusten dut gero berriro publikora eramatea, ez da? Eta gainera ikusita, azkenean gobernuak 4 urtetara daudezela begiratuta, eta ikusiko dugu hurrengo urteetan nortzuk egongo diren, orduan, samarra ikusten dut benetan horrelako aldaketa sakona suertatzea. Markatu eguzki 30 segundotan azkera puntea egin behar duzu ya. Moraren aldetik. Gogoratu behar da, 97ko legea dela privatizazioa ahalbidetu zuna, Madrileko komunitatean garapen itzela eduki du, eta gero 2012an izan zen kopagoaren sistema martxan jartzea. Lege honen asmoa da kopagoak bertan bera uztea, eta gero osasun sistemaren kudeaketa publikoari lehentasuna ematea. Listo, honekin. Mila esker gurekin egoteagatik. Hurrengo astean ikusiko dugu elkar, eta zuek gogoratu, bihar 9:00 gutxitan, hemen egongo garela berriro gakoak saioan. Mila esker eta gabon.